aterako dugu, lehenengo zenbaki izan, bestiak reservak izango dira. Vale, eta lehenengo zenbaki izan da, 8.911. Hau agertuko ez balitza 15 egunetan. Eta 11 ez. Ai, barkatu, 8.941. Hori lehenengoa, 15 egunetan agertuko ez balitz, ordezko izango litzateke. Vale. 3.575. Oso. Eta orain hori be agertuko ez balitz, 3. eta 4. hartuko genuzke. 3. 9.852. No? Eta 4. 10.120. Oso ondo. Ba, hoi edia sarixak, sortu ondan hori, da agertzen da azkar irabazia. Eta eskerrik asko, inu sentia egin da, eta gaieraz urripak ere erositan.